Kaixo, gaur ikasiko dugu zelan erabili behar da laboraleko TPV-a korrika arropa eta materiala kobratzeko. TPV-a hauxe bera da. Eta hemen albotxo baten badu pizteko botoi bat. Behin piztuta agertuko gara pantalla honetan. Pantalla honetan ikusten duzuen moduan, gero hoian ikonotxo batzuk daude. Wi-Fi-a, konexioena, mugikorretan bezala, berdin-berdin. Gomendatzen dizuegu Wi-Fi baldin baduzue zuen egoitzetan edo lekuetan edo dendetan edo danalakoetan Wi-Fi-ra konektatzea, nahiz eta gero berak ere badu SIM txartela eta datu aktiboak badituen. Hainbat aplikazioa agertzen zaizkigu hasierako pantaila honetan, baina guk depoz izenekoa bakarrik erabiliko dugu, hauxe. Eta hemen zer agertzen da? Lehenengo pantaila honetan gogokoak hor gure produktu guztiak agertuko dira, arropa hor agertuko da. Edizioko kamisetak, 15 eurokoak, kamiseta temporalak 12 eurokoak, eta kirol jertzeak 25 eurokoak. Eta gero bestelakoetan, banderola 10 eurotan, biserak 10 eurotan, giltzatakoak 2 eurotan, lepokoak 5 eurotan, eta petoa 6 eurotan. Ados? Adibide praktiko bat. Badator pertsona bat eta eramaten du edizioko kamiseta bat 15 eurokoa. Bai, klik egiten dugu, eta bider bat agertzen da. Horrek esan nahi du, kamiseta bat eramaten duela. Beste klik bat egiten baldin badu gainean, bi kamiseta, eta kentzeko erratu garelako edo hobeto pentsatu delako edo danlakoagatik, minusari sakatuta kentzen ditugu produktuak. Oain ez dago produkturik. Bai, berdin du arropan, bestelakoetan edo gogokoetan produktu berdintxoa dira, bai. Nik hemen edizioko kamiseta bat aukeratzen baldin badut, arropan hori ere agertuko zaidelako. Hau lasterbide bat besterik ez da. Orduan, edizioko kamiseta 12 eurokoa, kamiseta temporala 15 eurokoa, eta lepoko bat eta peto bat eramango du. Hori da, eramango duen guztia. Orduan, ikusitik eta egingo dugu, eta hor agertzen dira gure produktu hautatutako produktu guztiak. Momentu honetan, bezeroak nahi baldin badu bere datuak ager daitezen bere fakturan, hementxe klikatuko dugu, panpintxoan, eta bere datu guztiak sartuko ditugu, eta onartuko dugu. Hori behin eginda, hemen agertuko da bezeraren izena, eta azpian bere produktu guztiak. Bai, baina normalean ez da holan izango, bakarrik produktuak ikusita eta kobratu. Sakatuko dugu, eta bi era daude, txartelaz edo eskudiroarekin. Txartelarekin eta beti mesedez lehenetsi txartelarekin kobratzea lana asko eta asko eta asko erresten duelako. Txartelarekin orainduko du bezeroak, hemen txartela jarri edo hemen gainean txartela jarri eta kobratuko du. Ez da besterik egin behar. Gehienez, igual, bezeroak bere zenbakia sartu beharko du edo danalakoa. Baina, printzipioz, edo zein dendetan bezala. Bai, 50 euro arte, edo ez da gizon bat kopuru arte dan, ez da zebez egin behar, bakarrik txartela pasatu eta kobratu. Ados? Ez dugu egingo, atxera egingo dugu, momentutxo bat, bai, bertan bera utzi dugu kobraketa, eta egingo dugu kobratu eskudiruarekin. Ados? 58 euro. Zenbat ematen dit bezeroak? 50, ok. 50 euro eskudirutan atxerakoa, hau da, bueltatzeko 12. Kobratu eta ordainketa burututa. Guztira 58 euro, eskudirutan 50, atxerakoa 12, imprimatu tiketa eta bezerari emango diogu. Eta hor ateratzen da, eta hau da tiketa, eta hor salmenta jartzen duenez, badakigu hau salmenta bat dela. Gero itzulketak ere ikusiko ditugulako. Hemen, eta horrekin lotuta ikusten da seria, Core 02, Core 02 izango da, edo dagokion izena edo danakoa, hasierakoa, izango da TPV honen identifikatzailea. Bai, eta gero salmenta, TPV honekin 12 salmenta egin ditugu ja. Bai. Vale. Oraino, eta hori da kobraketa bat. Baina, demagun, bezero datorrela eta kamiseta txikia du, saio gustatu, opari basan, danakoa, tiketarekin etorri behar da beti ere, tiketarik, ez dago bueltaketarik, ez dago itzulketarik, hori dendetan bezala. Ados?
Baldin bada bakarrik aldaketa, hau da, taila aldaketa bat prezio bereko produktu bategatik, ez da SBS egin behar, bakarrik aldatu eta kitxo, ez da orain egingo duguna egin behar, baldin bada aldaketa bat, prezio bereko produktu batengatik. Bai, espada hori, bueltaketa bat baldin bada, edo beste prezio bateko produktu bat nahi baldin badu, orduan itzulketa burutu beharko dugu, eta hori, zelan egiten da? Bueno, hiru lerrotxo hauetan klikatuta, zabaltzen da menua, eta hemen nire salmentetan agertzen da, nire salmentak, eta hor agertzen da serie zenbakia, eta egindako salmenta guztiak. Beste egun batekoa baldin bada, pues, bilatu aldugu, filtratu aldugu, eguneka bai. Bai, atzo, zenbat egin genituen? Pues hauek. Beste egun baten zeintzuk egin genituen? 26an, pues bat ere ez, bai. Bueno, kasu honetan, gaurkoa da, onartu, bi agertzen dira, eta bi hauen artean, da, core 12 zenbakia. 12 zenbakia da goikoa, bai, eta eurotan ere bat egiten du. Bai. Klikatuko dugu, eta hor dago tiketa. Tiketa eroera da? Bale, ados, pues itzuli egingo dugu. Zer itzuli nahi dugu? Pues kamiseta, edizioko kamiseta bat. Bai, gainontzekoa, bueltatu, geratu dalako produktuekin, baina edizioko kamiseta hori, pues ez du gustoko edanakoa. Bai, produktu hori bakarrik. Bestela, produktu guztiak baldin badira, pues sakatu botoitxoa eta listo. Bestela, esan bezala, plusari sakatuta, hori bueltatuko dugu. Itzuli, zelan, kobratu dugu moduan, eskudirutan, txartelarekin baldin bazan, pues txartelarekin. Berresten duzu eskudirutan 15 euroren itzulketa, edizioko kamiseta bat bider bat? Bai, hori da, onartu. Egindako itzulketa, onartu. Eta hor, ikusten duzu orain, imprimatu egingo dut, tiketa. Bezeroari berri ere eman behar zaiolako, aldatu egin delako zehozer bere hasierako fakturan. Eta bestearekin alderatuta ikusten da, pues, itzulketa dela, bai. Eta serie zenbakia ere desberdina dela, da 02 ITZ eta itzulketaren zenbakia. Ados? Bale, kobraketa eta bueltaketa egin da. Baina, orainik ere ez du bukatu. Batzuetan, eta ekonomiak markatuko ditu epeak, eskatuko digute nolabiteko kutxa itxiera egitea. Bai, orduan, hiru lerrotxo hauetan, kutxa itxiera burutu behar dugu, eta hor, zer zenbatuko duen? Egin ditugun salmenta guztiak batera. Egunero egin behar izango dan, astero egin behar izango dan, hilabetero egin behar izango dan, ekonomiak markatuko du. Ekonomia prozeduretan agertuko da. Nik orain honetan, pues, eskudiruaren kontaketak 72 euro izan beharko lirateke, hau da, kajoian 72 euro izan beharko nituzke, urrengo egunerako zer diru kopurua utziko dudan bueltak emoteko, hau da, kanbiotarako, bai, nik izateko kajoian kanbiotarako, hori da fiantza, hori ere markatu behar dugu, hau da, 72 euro utziko ditugu, 10 euro utziko ditugu, edo 40 euro utziko ditugun txamponetan, hori markatu egin behar dugu, jakiteko kutxan, gure kajoian zenbat diru dagoen. Nik kasu honetan ez dut deus ere utziko, urrengoa, eta hor agertzen da informe bat. Zenbat saldu dudan, ze salmentak egin ditudan, ze itzulketak egin ditudan, bai, zenbat diru zegoen kutxan, kanbiotarako, eta bar, eta bar. Hori imprimatu egingo dugu, eta ekonomiak esango digu, honekin zer egin behar dugu, baina, hau da kutxa itxiera bat, informe bat, bai, salmenta guztiekin eta diru kopuruekin. Raitu, ados, inoiz galdu egiten baldin bazaigu, justu papera bukatu da, ez du ondo imprimatu, galdu egin dut, apurtu egin zait, danalakoa. Informe guzti horiek daude 3 lerro hauetan, eta nire kontaketak. Bai, hor daude nik egindako kontaketa guztiak. Azkenekoa hau izango da, hor dago, eta imprimatu alda berri ere. Ados? Hortxe,
horixe da guztia, bai. Gailu berria da, arreta jarri beharko dugu, batez ere hasieran, kontrolatu arte, baina honek asko lagunduko digu